Kaixo, sekretu bat aitortuko dizuet. Telebista munduan lan egiten dugunontzat, badira zenbait gai gorroto ditugunak. Tira, ez da gorrotoa. Kontua da, zailak direla iruditan jartzeko, ez direla. Ikusgarriak dena ordenagailu baten barruan gertatzen delako edo ekintzarik ez dagoelako. Bai, katutxoak jarri genitzake. Edo aurrak barrezka. Baina zientzia saio baterako ez da plana, ez da? Gaur horietako batzuekin osatuko dugu saioa eta frogatuko dugu eduki itxuraz antitelebisibo horien atzean gai oso interesgarriak daudela. Has gaitezen! Osasuna zaintzeko mugikorretarako aplikazioak asko eta era askotakoak dira. Erretzeari uzteko errealitate areagotua darabiltenak, zuzen ibiltzen laguntzen dutenak, elikagai osasungarriak identifikatzeko gidak, burua zaintzekoak eta giharrak lantzekoak. Baina orain ezagutuko duguna berezia da. Startup gipuzkoar batek garatu du. Odeian oinarritutako sistema adimendun bat da, baina ondorioak gertuago ikusten dira. Medikuak paziente onkologikoak jasotzen ari diren tratamenduaren jarraipena egin dezake urrunetik. Eta hala, gaixoen bizitza kalitatea hobetu egiten da. Kontsultara joan aurretik, tarte horretan, paziente horrek ere erantzun bat izan dezan, gertatzen ari zaionaren larritasunaren inguruan, ospitalera gerturatu behar duenaren inguruan, normala denaren inguruan, ez? Azkenean... Jarraipena egitea azkenean. Bai. Nor izango gara? Ze paziente izango gara gaur? Gaur Maria izango gara, Maria paziente fiktizio bada. Zer du Mariak? Maria bular minbiziko pazientea da. Paziente hau bere etxean dago, eta orduan aukera dauka gertatzen zaizkion sintoma ezberdinak reportatzeko. Eta ze informazio sar dezake Maria adibidez hemen sintomak, sintomarik gabe, pisua irabazi duen edo ez? Aplikazioak azkenean paziente honentzat dauden sintoma ezberdinak eskintzen ditu. Adibidez? Reportatu nahi baldin bada, min handia daukalako pazienteak modu errez batean egiteko, ez? Adibidez, sukarra sar dezake, sukarra sartzeko adibidez, interakzio modu ezberdinak ere eskaintzen ditu. Desienteko sukarra. Bai. Zenbat orduz izan duen, 2 egun. 2 egun, 48 ordu. Eta, hemen ekipo medikoari iritsiko zaio gero ikusiko dugu, ekipo medikoak zer jasoko lukeen momentu honetan. Gero ere aplikazioak laguntzen du, gogoratzen paziente horri ez dela ambulantziari deitzea bezala, hemen reportatzea, eta hemen reportatzeaz gain oso larria den momentuan urgentzietara joan behar dela edo ambulantziara deitu behar zaiola. Hortaz, informazio guztia, gero, behin aplikazioan sartuta, medikuek jasoko dute. Hori da. Eta ikusiko dugu pantalla handian. Bai. Adibidez hemen ikusi dezakegu, Mariak sartu duen sukarra arrisku handiko komplikazioa dela. Alarma piztu da. Eta baita ere, ekipo mediko horrek begiratu dezake paziente honen inguruko datu guztiak, hor biztaratze bakarrean. Eta baita ere, sartu daiteke adibidez ikustera, eskaintzen ditugu analitika eta emaitza ezberdinak laguntzeko ikusten nola aplikazioak laguntzen dio ekipo medikoari jakiten zenolako larria den paziente horrek reportatu edo gertatzen ari zaion guzti hori. Oso ideia ona, zorionak. Ni esker. Informazio hau eskutan, medikuek erabakiko dute tratamendua egokitzea, hitzordu bat aurreratzea, edo lasai egoteko esango diote pazienteari, sintoma horiek normalak direlako.
Jarraipena estuagoa, errazagoa eta eraginkorragoa da aponi esker, eta aldi berean hartatu daitezken paziente kopurua handiagoa da. Naru enpresak gainera, monitorizazio teknologia hauetatik harago joan nahi du. Biltzen duen informazio guztia machine learning edo ikasketa automatikoa delakoarekin aztertuz, paziente onkologikoen patroiak lortu nahi ditu. Ideia da, tratamenduen ondorioak aurre ikusteko gai izatea. Honek egiten duna da, adimen artifizialeko algoritmoekin eta analisis aurreratuekin paziente guztiei pasatzen zaiena, gertatzen zaiena ikasi. Bildutako datu hori guztia, eta? Hoi da. Egiten duguna da, patroiak identifikatu eta hortikan ikasi dezakegu konplikazioak murrizteko. Zer tamaina du internetek? Zaila da, beti ahazten eta aldatzen ari den fenomeno baten neurria asmatzea. Datu batzuk bilatu ditugu, interneten noski. 1.600 milioi webgune daude, eta sareko trafikoa 4,8 zetabaitekoa izango da 2022an. Zenbat den hori? Zetabait bakarreko HD film batek 36 milioi urte iraungo luke. Gizakiaren gaitasuna guztiz gainditzen du errealitate hori etengabe zaintzeak. Teknologiaren laguntza behar du, interesatzen zaion informazioa erauzteko. Hor sartzen da Inguma. Ideko zentro teknologikotik sortutako enpresa honek software bat garatu zuen Danobat Groupentzat. Makina erremintaren arloan aritzen dira Danobat taldeko enpresak eta kompetentzia zaindu nahi zuten. Azkenan guztiok egiten dugu, ez? Begiratzea zer egiten ari den ondokoak, jakiteko behintzak, ez? Badago ere aizkolariak, apostu bat egiten dutenean, apostua egiteko ere jakin behar dute zenbat enbor mozten duen kontrarioa, ez? Zenbat aukera daukaten irabasteko, ez? Azkenan enpresak eta guztiok gauza berbera egiten dugu, ez? Konparazio ona, gustatu zain. Zaintza teknologikoa modu sistematizatuan egitea ahalbidetzen du Ingumak. Funtzionamendua erraza da. Iturriak aukeratu eta iragazkiak konfiguratu baino ez du egin behar bezeroak. Asko berritzen den iturria bada, sarriago joko du softwareak informazio berri bila ara. Eta sistema hori ikasteko gai da. Adimen artifiziala hemen ere. Gehiago ezin dugu erakutsi konpetentzia begira dagoelako. Zertarako erabiltzen dute bezeroek Inguma? Elikagaien industrian dabilen norbaitek munduan sortzen ari diren jateko ohituren berri izateko edo ontziratzeko diseinuetan dauden nobedadeak identifikatzeko erabil dezake. Sektore berean banaketan aritzen den bati, elikadura alertak berehala jasotzea komeni zaio, produkturen bat apaletatik azkar erretiratu behar bada. Industria, bankuak, ikerketa zentroak, farmako zaintza. Bezero bakoitzak bere behar izanak ditu. Sare sozialak ere zaindu behar dira, ez ustekoak saiesteko. Egon gara bezero batekin, eta bera dauka egiten ditugu makina batzuk, patentekin eta esaio gustatzen erakustea. Baina, Ingumaren bitartez, jaso genuen bideo bat, non Polonian bazegoen bere bezero bat, bezeroak oso pozik zegoen makinarekin, eta YouTubeen zegoen bideo bat erakusten makinaren sekretu guztiak. Informazio hori kontrolatzea beharrezkoa da, ezta? Hala da. Ingumaren berezitasunetako bat da software bera erabil dezaketela konpetentzia diren bi enpresek elkar zaintzeko. Bezero bakoitzak bere neurrira konfiguratzen du modu anonimoan. Tresna oso ahaltsua da, baina garatzaileek argi dute erabiltzailearen araberakoa izango dela azken emaitza. Giza faktorearen araberakoa alegia. Nik esaten dudan bezala, garrantzitsua dela pizkat eukitzea estrategia, ez gero softwarea lagunduko zaitu. Hori da. Oso ondo, eneko eskerrik asko. Zuei. Gomazko atetxoak, borroka libreko panpinak, zapatilak, txorien zigiluak, bildumak 1000 dira. Batzuk besteak baino bitxiagoak, baina orain ezagutuko duguna bai dela berezia. Mikroalga bilduma bat da.
Euskal Herriko Unibertsitateko mikroalgeen bilduma, Zientzia eta Teknologia fakultatean dago, eta Plentziako itsasestazioko baliabide biologikoen parte da. Kamerariari esan diot kontuz ibiltzeko bildumaren zati bat ez ondatzeko, kontuz. Ekintza apur bat badugu erreportaje honetan, alga batzuk mugimendua behar dute azteko. Bai, mugimenduan egon behar dute naturan dituzten baldintza berdinetan bizitzeko. Mugitu egin behar dute haziko badira. Sergio, esan behar didazu zergatik den zirraragarria mikroalgen mundu hau. Hori bakoitzaren araberakoa da. Baina zuretzat zirraragarria da. Bai, horixe, hasteko mundu ez ezaguna delako. Mikroorganismo hain txikiak izanik, mikroalgak nahiko ez ezagunak dira. Ez dira askorik ikertu, onddoak, landareak edo zuhaitzak ez bezala. Eta zirraragarriak dira erabilpen asko dituztelako, erabilpen bioteknologikoak. Hori da ideia, ezta? Zer erauzi daiteke hemen dituzuen mikroalga hauetatik? Produktu asko, ikerketa lerro ugari daude mikroalgen inguruan, elikadura, produktu osasungarriak gizakientzat edo animalientzat, arrainentzat adibidez. Gero produktu espezifikoagoak daude, hala nola pigmentuak, bioplastikoak eta biomaterialak ere bai, zenbait minbiziaren kontrako antitumoralak. Eta hori gutxi balitz, siliziozko estaldura zelularra duten mikroalga batzuk litiozko baterien anodoetan erabil daitezke. Eta beste batzuk, atmosferako karbono kutsadura harrapatzeko erabil daitezke, dorretan ipinita. Baina lehen urratsetan daude erabilera gehienak. Bilduma honen funtzio nagusia da, potentzialtasun hori guztia ikertzeko baliabideak eskaintzea. Hau da, mikroalga hauek ikerketa zentro naizen presen eskura jartzea. Saldu egiten dituzte handuiak. Ezin da ahaztu hala ere, biodibertsitatea gordetzeko funtzioa ere baduela. 600 handui dauzkate bertan. Urdaibaitik, Bilboko itsasadarretik edo Pirinioetako lakuetatik ekarriak. Bizirik mantentzeko, hilean behin kultiboz aldatzen dute mikroalga bakoitza. Ingurune berria kolonizatuko du, handuiak, kolorean antzematen da hori. Nahi adina, alditan egin daiteke prozesua. Sergio, konbentzitu nauzu mikroalgen mundua zirraragarria da. Eta hau, hasiera besterik ez da. Etorkizun handiko, arloa delako. Bai, bildumak 2 urte besterik ez ditu eta haztea da helburua. Elkarlanean aritzea aipatu ditugun enpresa bioteknologikoekin, etekina ateratzeko. Etorkizuna mikroalgeena da. Bai. Eskerrik asko, Sergio, irten gaitezen mikroalgek beren temperatura behar dute eta. Goazen! Eta erreportaje honekin lagunok frogatu dugu ez dagoela gai antitelebisiborik. Erauzi, fabrikatu, kontsumitu eta baztertu. Horiek dira egungo ekonomia linealaren faseak. Ekoizpen eredu horrekin jarraituz gero ordea, 2050ean lur planeta alako 3 beharko ditugu munduko kontsumoa asetzeko. Erabili eta botatzeko eredu hori gainditu eta garapen jasangarri bat lortzeko bidean, naturan inspiratutako paradigma berri bat zabaltzen ari da, ekonomia zirkularra. Zuhaitzen adar zaharrek zuhaitz berriak emango dituen lurra elikatzen duten moduan, ekonomia zirkularraren oinarria da hondakinak baliabide bihurtzea. Hau da, biodegradagarria den guztia naturara itzultzen da eta beste dena berrerabili egiten da. Produktu batek bere funtzioa betetzen duenean, bigarren bizitza bat bilatzen zaio. Funtzionatzen ez badu konpondu egiten da, edo ondo dauden osagaiak aprobetxatzen dira produktu berriak egiteko. Materialak birziklatu egiten dira, eta birziklatu ezin direnak energetikoki aprobetxatzen dira. Lehengai gutxiago erabiltzea eta sortzen dugun hondakin kopurua murriztea da azken helburua. Eta horretarako, ezinbestekoa da produktuaren diseinuan bertan, bizitza ziklo osoan izango dituen ingurumen inpaktuak kontuan hartzea. Aluminioa mineraretik lortzeko energia pila bat behar da, eta azkenean birziklatuz gero kontsumitzen dugun energia 5% baino ez da.
Instalazio pilotuan prototipoa lortu ondoren, laborategira ekarri eta haren nutrizio profila karakterizatu eta parametroak aztertuko ditugu. Manualki banotu ostean, multzo handietan plastikoak eta ez plastikoak hartzen ditugu plastiko partikulak eta banaka begiratzen ditugu espektroskopio baten ia ze plastiko mota diren. Industriak eredu jasangarriago baterantz aurrera egin dezan, BRTA aliantzari atxikitako Euskal Ikerketa Zentro ezberdinek beren instalazioetan egiten dituzten proiektuen adibide txiki bat besterik ez dira horiek. Europako itun berdeak argi dio, ekonomia garbiagoa eta zirkularragoa lortzeko beharrezkoa da politika berriak ezartzea. Gure planetako baliabideak infinituak zirela pentsatuz bizi izan gara. Eta gure jarduerak planetari ez ziola eragiten. Horretarako beharrezkoa da orain arteko ekoizpen prozesuak aldatzea. Argindariaren beharra jaisten baldin badute eta lehen gaiak beste lehen gai batzuekin aldatu baldin baditezke edo birziklagarritasun hori lortu baldin badezakete, azkenean beraien prozesua jasangarriagoak izango dira eta ekonomikoki ere beraien errendimendua altuagoa izango da. Lehen gaien erauzketa murriztea, haiekiko mendekotasuna mugatzea, edo horiek ordezteko material berriak aurkitzea dira, industriak dituen erronka nagusienak. Industrietako ekoizpen ereduak denboran iraunkorrak izan daitezen lehen gaien eskuragarritasuna bermatu behar dugu. Baina gero eta lehia gogorragoa dago lehen gaiak lortzeko. Hortaz, baliabideak modu eraginkorragoan erabiltzeko ekimenak positiboak dira. Euskadin industria oso errotua dago, eta asko dira baliabideen erabilera intentsiboa egiten duten sektoreak, hala nola ehungintza, zementuarena edo altzairuarena. Gaur egun, industriak erabiltzen dituen materialen 12% baino ez da birziklatua. Egoera horri amaiera ematen saiatzea da Teknalia Ikerketa Zentroaren zereginetako bat. Zentroko hainbat alor ari dira enpresei deskarbonizazioan edo material berriak bilatzen laguntzeko teknologiak garatzen. Aluminioa adibide bat da. Munduan gehien erabiltzen den bigarren metala da, eta haren ekoizpena gorantztoa etenik gabe. Aluminioa lehen gaioa da, eta aluminioa mineraletik lortzeko energia pila bat behar da, eta azkenean birziklatuz gero kontsumitzen dugun energia 5% baino ez da. Guk bigarren bizitza bat eman nahi diogu lehen gai horri, aluminioari, eta bigarren mailako material bat lortu nahi dugu. Horretarako zenbait prozesaketa egite dira. Prozesu horietako bat da deskasifikazio prozesua. Behin aluminioa fundituta, ezpurutasunak edo oksidoak kentzen saiatzen dira. Horrela, birziklatutakoan propietate hobeak izan ditzan. Horrekin batera, beste prozesu batzuk ere egiten dituzte, nahierako aluminiozko piezak lortzeko. Automobilgintza da garapen hauen onuradunetako bat, ibilgailuentzat material arinak bilatzen baititu. Postprozesaketa da tratamendu termiko bat. Tratamendu termikoak egiten dira, aluminioa, adibidez, temperatura igo egiten da, aluminioaren temperatura igo egiten da mufla deritzen labe batean, eta azkenean temperatura igotze horrekin lortzen duguna da aluminioaren mikroegitura aldatzea. Ekonomia zirkularrean oinarritutako eredu iraunkorrago baten alde egiteko, nekazaritzako elikagaien sektorea eta bioekonomia ere funtsezkoak dira. Eta sektore horietan dihardu Azti Ikerketa Zentroak.
Aztiren instalazio pilotuan gaude. Hemen egiten dugu gure ikerketa eta garapen lan guztia. Instalazio honetan, lehengai ezberdinak prozesatu eta probatzen dituzte, irtenbide bideragarriak aurkitu nahian. Horixe ari dira egiten Life Brewery proiektuan. Life Brewery proiektua Aztitik sortu zen, eta bi sektore osagarriren beharrak batzen ditu. Alde batetik, gorakadoan akuikultura dugu. Arrainak elikatzeko lehengai berriak sortzeko beharra du. Eta bigarren sektorea garagardoaren sektorea da. Garagardoa egiteko ekoizpen prozesuen barruan, zenbait azpiproduktu sortzen ditu, adibidez patxa eta legamia, eta horiei irtenbide bat eman behar die. Aztik garagardoaren azpiproduktuen profila aztertu du, eta zera egiaztatu. Arrainentzako pentsu gisa erabiltzeko nutrizio balio handiko elikagaiak direla. Eraginkortasun handiko teknologia berritzaileak erabili nahi ditugu. Adibidez, gure ondoan dugun flash dryerra. Azpiproduktuak deshidratatzeko erabiltzen dugun energia termikoa optimizatzen du. Eta osagai prototipo batzuk lortzen ditugu. Kolore argiagoa duena garagardo patxa da. Kolore ilunagokoa legamia. Laborategian, azpiproduktuen nutrizio profila karakterizatzen edo zehazten dute zenbait parametro aztertuz, hala nola proteina edo zuntza. Garatu duten proiektua merkaturatu aurreko fasean dago. Azken erabiltzailea pentsu fabrika bat izango litzateke, eta haiek dietetan osagai gisa sartuko lukete. Azti, elikagaiak beren jasangarritasunaren arabera sailkatzeko, ingurumen etiketa bat garatzen ere ari da. Etiketa hori Europar Batasunak arau gisa laster aterako duen produktuaren ingurumen aztarna deituriko metodologian dago oinarrituta. Etiketa horretan, elikagaiak ebaluatuko dira 16 ingurumen inpakturen arabera, hala nola klima aldaketa, uraren erabilera, toxikotasuna. Guk etiketa honetan elikagaien produzitzeko kate osoa hartzen dugu kontuan. Bai, zela produzitzen den nekazaritza, abeltzantza, zela produzitzen den, gero, industria, zela transformatzen den, zenbat energia erabiltzen den, zenbat ur, enbasea eta zela heltzen den supermerkatura. Hori dena kontutan hartzen dugu, 16 inpaktu kalkulatzen ditugu, eta 16 inpaktu horrek bateratzen ditugu etiketa errez honetan. Industria eredu berdeago bat lortzeko, plastikoei begiratzea nahitaezkoa da. Non nahi dagoen materiala da eta bere ezaugarri bereziengatik ezinbestekoa. Baina jasangarria izango bada, beharrezkoa da aldatzea. Primero se debería trabajar en el ecodiseño. Lehenbizi ekodiseinua landu beharko litzateke. Ekodiseinuaren bidez, produktu plastikoen 80% birziklagarri egin daiteke. Haien errendimendua handituz, materialak sinpletuz, bestalde, teknologia berriak behar ditugu sortutako hondakinak hobeto sailkatzeko eta identifikatzeko. Gaiker ikerketa zentroaren zereginetako bat, plastikoak eskuz sailkatzea eta identifikatzea da. Ondoren, birziklatzeko sistema berriak ahalbidetuko dituzten teknologiak prestatu eta entrenatzeko. Ekipoak esaten digu polipropilenoa dan, ala poliestirenoa dan, eta holan juten gara banatzen jakiteko zenbat dagoen plastiko bakoitzana. Hala, sistema ezberdinak garatzen dituzte. Airez hondakinak banatzeko makina hau adibidez. Birziklatze kimikorako sistemak prozesu kimikoen laborategian probatzen dituzte. Adimen eta ikusmen artifiziala ere badarabilte plastikoak bereizteko eredu berriak garatzeko.
actualmente en Europa... Gaur egun, plastiko birziklatuak izan behar duen bromo kantitatea mugatuta dago Europan. Beraz, nahastutako plastiko sorta bat dugu eta bromorik gabeko frakzioa berreskuratu nahi dugu. Makinak bereizi egingo ditu bromo gutxikoa eta askokoa. Zirkulartasunean eta plastikoaren birziklapenean metatutako esperientzia dela eta Gaiker Osiris sareko kide da. Ekimen berritzaileen bidez, zentro ezberdinen aliantza honek ahalik eta hondakin gutxien sortzeko gailuak garatu nahi ditu. El material reciclado en sí, una vez transformado en... Material birziklatua mat batean bihurtuta, erretxinaz inpregnatu eta B egoerara eraman behar dugu. Ondoren, konprimatu eta piezak egiteko erabilgarria izango den tarteko produktu bat lortzeko. Para poder fabricar las piezas. Industria sektorea gero eta kontzienteagoa da, ekonomia zirkularreko eredu baterantz aurrera egiteko, alde ekonomikoa bezain garrantzizkoa dela jasangarritasuna. Bezero batek esan zegun duela pare bat urte birziklatzea marketing kontu hutsa zela, eta orain ez. Orain, kanpoan ez gelditzeko erabateko merkatu behar bihurtu da. Ikerketa zentroek badute oraindik zereginik. Hiru dira garrantzi gehien dituen puntuak. Alde batetik jasangarritasuna, bestetik trantsizio ekonomikoa eta mundu globalizatu batean bizi garela eta digitalizazioa beti izan behar dugula gure abia puntutzat edo gutxinez gure buruetan. Gaurko saioan teknologia berrien aukera batzuk ikusi ditugu, baina askoz gehiago daude. Hemen beste adibide bat, droneak sagarrak biltzen. Kontu handiz hartzen dituzte sagarrak ez mailatzeko, eta etenik gabe ez baitira nekatzen. Gerrietako minik ere ez dute. 11 ikusteko jaioak gara. Datorren astera arte, agur!